San Marcos mankomunateko helburu garrantzitsuena berziklatzea da. Orain egiten ari garen eskola konposta ekimen horri nahiko garrantzia handia dauka. Oso garbi daukagu gaur egungo gazteak ikasten baldin badute zer egin behar duten natura zaintzeko, gero etorkizuna hobea izango da. Eskolan konposta proiektuaren helburua da eskola barruan sortzen dian materia organiko guztia, hau da, jangelatik eta merienda egiterakoan sortzen den bio-hondakina, eskolan bertan kudeatzea. Horretarako jasotzen da eta konpostadorara eramaten da. Hortikan lortuko den konposta eskolan bertan erabiliko da, bai baratzean, bai gune berdean. Honek esan nahi du, azkenian gutxi gora bera aurten 21 zentro sartu dira, ia sartu zean beste 13 bat, eta azkenian guztion artean 81 konpostadora martxan jarri dugu materia organikoa prozesatzen konposta lortzeko. Ekimena honekin lortzen ari garena materia organikako birziklatzeko tasa gero eta handiagoa izatea, zentzu horretan 2010ko urtean bakarrik 2,5 tona geneukan jasota materia organika sailkatuta. Baina, adibidez, iaz, 2015ean, igo gea 12,3 tonara. Gehien bat orain arte plastikoa eta papera birziklatu dugu. Beste organikoa pixka bat iesi joan zaigu, eta pixka bat kanpaina hasi denetik, saietzen ari gara nolabait bideratzen. HHen haurreskuntzan badago bere ontzia dituzte, eta hori nolabait aztien behin bitan hartzen dugu, eta saietzen gara honea ekartzen, eta pixka bat osto lehorrekin da nazte. Gela barruan ondo dago sailkatuta, hori behe badakite zer nora bota, baina pasatzen dana geho jabein kalera atera eta hemen pixka bat ez zegoen orain arte antolatuta ondo, hau eraikin publikoa denez patioa, orduan askotan ontzi bakarra ikusten, orduan dana nahazten zen. Orduan saiatu gara orain nolabait ontziak urdinez margotzen eta hori ze, eta orduan pixka bat sailkatzen beraiek bierdan lekua botatzeko. Piskat horrai saiak ere horrekin, baina piskat gela barruan eta badakite zer nora bota, eta gero hemen saiatzen gara, kanponean ere hori egiten. Beraiek normalean ondo hartzen dute, ondo bideratu ezkero ondo hartzen dute. Sensibilizazio saioak maila desberdinetarako diseinatu ditugu. DBH-koek adibidez, konpostagailua bisitatzen dute, bertan gertatzen dena ikusteko. Lehen hezkuntzan jolas baten bidez lantzen da ze bota edukiontzi marroira eta zerrez, eta aurre hezkuntzan xixariok erakusten die ze gertatzen den lurrazpian eta materia organikoak zertarako balio duen.